Kezkaitza ez dut oso gogoko, ze, baina nik uste dut, bai, bueno, nolabait gurasoek jabetu behar gara, sarentina praktikatzean edo, esango nuke jabetu behar garela, nolabait ari garela gure seme-alaben arrasto digitala sortzen, ez? Orduan, eta azken batean, gainera, euren irudiak edatzen ditugu, eta ez gara konturatzen, bueno, irudi horiek edatzen diren enean, zer nolako ondorioak izan ditzaketen, ez? Alde batetik, noren eskuetara iris daitezken, zer nolako arazoak sor daitezken irudi horiek helburu maltzurrekin edo bebaliatzen baldin badira. Bueno, gerta daiteke olakorik ez izatea, ez? Baina nola nahi ere, batzutan ere gertatzen da, ba, gurasok, guraso onak garela eta irudikatu nahiean ba, olako argazkiak, argazki divertigarriak edo ere partekatzea osoikoa da, eta bazakit bagian umetxoa pixontzi gainean eserita, olakoak oso arruntak dira, baina gero zekertatzen da, irudi horiek nolabait ba, aurroien kideen eskuetara iristen badira, ba, iraingarri gerta dakieke gure aurrei, orduan, kontu handiz ibili behar gara, ze argitaratzen dugun, eta nola, nun, ze gainera esade batzuetan, guraso batzuetan perfil irekiak dauzkate, eta argazki horiek edo noren esku egon daitezke, orduan, bon, ikuste etor, zuhurtzia handia oaz ibili beharko genukela gurasok, ez? Zer jarri jartzen dugun eta non, ez? Agian ba bidaltzekotan ere agian ba WhatsApp bidez seguruago izan zitekeen, baina WhatsApp bidez ere bueno, agerian geratu da nola hainbat irudi bidalizatzen diren. Orduan nire gomendio izango litzateke aliketa irudi gutxien argitaratzea. Bueno, irtenbide bat izan daiteke, ba, ez dakit, ba, aurpegia pikselatzea, baina hala eta guztiz ere, erreza izan daiteke aurroiek nor diren identifikatzea. Orduan, ba, ez dakit, nire jarrera aurkakoa da, gainera sarentinari beste arazo okerragoak, bueno, okerragoak ikusten diot, zeren, hau, guraso askok euren irudiak edatzen dituzte, baina bueno, badire batzuk lehen ekografiatik hasita, hortik aurrera, etengabe ari direnak irudiak partekatzen. Eta hau, kontua da, aurrak konturatzen direla eta ikusiko dute, ba, gurasoek euren irudiak edatu izan dituztela, eta orduan aurroiek, nolabait, ba, gailu digitalak euren kabuz modu autonomoan erabiltzen dituztenean, ba, litekena da gauza bera egitea. Eta orduan litekena da gurasoek esatea, ez orain ez kontu zibili, zure irudiak ez ditzazu edatu, orduan, eta nik batez ere arrisku hori ikusten diot, ez? Askotan gurasoek ez garela konturatzen gure jokabidea aurrean eredugarri behar duela izan. Eta hori, askotan txikiak direnean ez dugu pentsatzen, merabe direnean eurek gauza bera egingo dutela. Eta orduan, eta hainbat eta irudi gehiago edatu, zaurgarriagoak bilakatu daitezke. Ze, azken batean, irudi horiek berreskuraezinak dira, eta ez dakigu noren eskuetara hel daitezken, eta ze helburu izan ditzaken. Eta nik ez eta alarmista izan nahi, eta ez naiz, baino nik uste zuhurragoak izan behar dugula. Estatu mailan edo erkidego mailan ez dagoela behar adinako sensibilizaziorik. Zagit, ba, estatu batuetan esaterako badakit badirela urteak seme alabak hasi direla euren gurasoen inguruan esaten, bueno, eskadi ezadatela baimena ezer argitaratu baino lehen. Hemen nik uste oraindik ez garela, behintzat gai honen inguruko kontzientzia ez dagoela oraindik edatuta. Ez gurasoen artean, ez da aurren artean horren beste. Baina nik uste
arreta eskatzen duela, eta batez ere hori ez horren beste argazki hoien manipulazioaren balizko manipulazio baten aurrean, baizik eta nik ikusten diodan erazo nagusia da aurroiek nera bezaroara heltzen direnean zer egingo duten, ez? Eta orduan nik uste hori nire uste hori izango litzateke nolabait ondori horik kezkagarriena. Eurei entzun behar zaiela, aditu behar zaiela, ez? Zer euren eritzia eta nolabait implikatu daitezela, ez dadila inposaketa izan baizik eta elkarlana.